Kaixo guztioi, gaur azalduko dizuet telebistan zein eragina duten osasunaren arriskuaz eta prebentzioaz. Gu aukeratutako medioa da telebista. Telebistan eta herritarrak osasunaz kontzientziatzeko moduan jarriko dugu arreta. Telebista ikus-entzunezko transmisio tresna bat da, hau da, mugimenduan eta soinuan dauden irudiak transmititzen ditun uhin elektromagnetikon bidez erabiltzen dugun tresna da. Osasuneaz hitz egiten badugu, hainbat modu daude telebistan informazio arriskua ematzeko. Adibidez, iragarkiak badituzte kontzientziatzeko kanpainak desberdinak. Daiteke alkoholari buruz, tabakoari buruz, txari buruz, genero indarkeriai buruz, albistegi buruz, eta beste aukera desberdinak. Beraz, esango genuke, telebista komunikabide garrantzitsuenetakoa bada. Tresna honen bidez ikusten diren erabilgarritasun guztiak gorabehera gizartearen ongizatean, sustapenean eta giza osasunaren gaineko kontzientzioan eragin handiena duen tresnako batean zentratuta gara. Gaur egun, baliabide asko ditugu gure zibilizazioan osasun eskutzari buruzko mezuarekin lotutako mezuak transmititzeko. Telebista komunikabide garrantzitsua izan nahi zaharren, izan alditu abantaiak eta desabantaiak. Hauek dira aurrengoak. Abanteak dira hurrengoak. Telediarioak eta albisteak iturri garrantzitsuak dira jendeak bere eguneroko bizitzan neurriak har ditzan, gaur egungo gertakarien bidez eta egungo osasun arazo hori areagotu dadin kontzientziatzeko eta prebenitzeko. Drogen, alkoholaren, tabakoaren, elikadura osasungarrien eta horrelako kontzientziatzeko programak asko aipatzen ditugu iragarkietan eta publizitate kanpainetan. Telebistak mota guztietako programa edo dokumental ugari ditu eta eduki espezifiko horri dogozkion hainbat telebista katietan anatzen dira. Eta gehienetan oso eraginkorrak dira neurriak aurtzeko. Bestalde, hauek dira desabantaiak. Publizitateak elikaduraren lotutako jokabide eta ohitura osasun gaitzak ere sustatzen ditu. Janari lasterreko eta edari azukredunen eta elikagaien prozesatuen buruzko kanpainak asko daudela. Adibidez, McDonald's, Burger King, Coca-Cola eta horrelakoak. Bere publizitateak oso deigarriak izaten dira eta horrek arazoa ekartzen ditu gizartearen asozenuean. Telebistan ematen diren programa batzuk edukiak ez dituztela oso onuragarriak gizartean. Helbururik ez dutuztela ematen jarreretan eta portaera susta ditzaketela. Esaterako txutxu-mutxuen programak, famatu gihartzuen programak, kirol bortitzak, perfumezko iragarkiak eta horrelakoak. Gauza hauek ez dituztela ematen mezu garrantzitsuak gizarteari eta jarrerak eraginkorrak ematen dituztelako. Helduko dizuet, nik aipatutako osasun programaren adibideak. Edozein motatako osasunaren prebentzioan, garrantzitsuena da biztanleria kontuan hartzea. Horiek baitira gainerako kolektiboen aurretik osasun arreta behar dituztenak. Osasun ministerioaren orrialdean programa horiei buruzko hainbat atal zerrendatzen dira. Nik aukeratu ditudanak dira hauek. Lehenengoa da gripea eta txertaketaren programa. Txertaketak pertsona ahulen babesa indartzen du eta infekzioek osasun sisteman duten inpaktua murrizten du. Adituek urtero ezartzen dituzte gripearen aurkako txertaketari buruzko gomendioak egoera epidemiologikoaren arabera. Beraz, helburu nagusia da gripe agerraldien hedapena saihestea eta aldi berean kolapsoa murriztea urtaroko gripearen garai esanguratsuetan. Txertaketaren helburua da bai pertsona ahulenen babesa indartzea, bai infekzioek arreta sanitarioaren eta soziosanitarioaren gaitasunean duten eragina murriztea. Denboraldi bakoitzean txertoaren dosi bat ematea beharrezkoa da. Virusen egitura molekularrak aldaketa izaten dituelako eta ondorioz txertaketak edo aurretiko infekzioek
emandako babesetik ihes egin dezaketelako. Agintarien arabera, hauek dira gripearen esposizioari buruzko talderik ahulenak. 60 urte edo gehiagoko pertsonak. 5 urtetik gutxiago dituzten haurrak. Haurdun eta emakume guztiak puerperoan daudenak edo enbarazoan. Arrisku baldintzak dituzten pertsonak, hala nola diabetesak, obesitate morbidoak, gaixotasun kronikoak, immunosupresioak, minbiziak, nahasmendu kognitiboak, erretzaileak eta abar. Zentroan lan egiten dituzten pertsonak ere dira talde garrantzitsua babesteko. Orain azalduko dizuet bigarren programa, tabakoaren programa. Tabakoaren kontsumoa eta haren kearen esposizioa pasiboa da osasun publikoaren arazo nagusia herrialde garatu gehienetan. Eta joerak aldatzea lortzen ez bada, hala izango da garatzeko bidean dauden herrialdeetan. Osasunaren mundu erakundearen araberaz, tabakoaren kontsumoa da herrialde garatuetan saihestu daiteken gaixotasunaren, baliaezintasunaren eta heriotza goiztiarren kausa faktore bakana. Programa honek herritarren zerbitzura dagoen beste tresna bat da, eta bere helburu nagusia da tabako kontsumoaren eragina eta prebalentzia etengabe eta nabarmen murriztea, baita tabakoaren kearen esposizioa pasiboa ere. Eta herritar guztien osasuna hobetzea du helburu, erretziko ohituraren prebalentzia murriztuz. Dena den hauek dira arrisku taldeak. Haurrek arnasbideak, birikak eta immunitate sistemak txikiagoak eta garatzen ari dira. Horregatik besten kearen aurrean zaurgarriagoak dira. Adineko pertsonek bihotzeko eta biriketako gaixotasunak dituzte. Eta tabakoaren kea eraginpean egoteagatik larriagotu egiten daitezke. Azterlanen arabera, bigarren eskuko keak istripu zerebrovaskular bat izateko arriskua du, 20-30 handitzen bat du. Pertsona asmatikoei eta arnasketa arazoak dituztenak ere dira beste talde arriskuak. Keak arnasketatik sintomak larriagotu ditzake, asma krisi gehiago eragiten ditu eta arnas infekzioak izateko arriskua handitzen du.